breve, magiazko denbora. ACB, bai, laugarren jarunaldia atzo ezkeroztik jokoan da, eta Euskal Taldei dagokienez, arratsaldean jokatuko dute Caja Laboralek eta Gipuzkoa Basketek, Lagunaro Gipuzkoa Basketek, Caja Laboralek, enjustore Xako Beoren aurka, eta Lagunaro Gipuzkoa Basketek, Unikajaren aurka, baina oraintxe bertan askekoa da, Manresa eta Bizkaia Bilbao Basketen artekoa, hortaz, badezlari tarte txiki bat, eta Xabier de la Fuente eta Josean Andaluren eskutik, partidaren kontaketa. ACB, magiazko denbora. Orange, Leche Pascual, ACBren babesle ofizialak. Kaixo, eguerdion guztioi, Manresatik, gaur Magez eskualdera etorri gara, albiste ona kontatzeko asmoarekin, eta hori zergatik, bain zuzen ere, gaur Manresaren aurkari, Bizkaia Bilbao Basket izango dela kontutan hartuta, eta erreparatu ezkero, bizkaitarrek azkeneko lau ez, hiru partidak galdu indutu ez dela, ba jakina, guk gure asmoa, albiste onak ekartzea da, alegia, arratsa hori edo onbide txarrorien apurtzea da, onbidera itzultzea nahiko genuke talde bizkaitarra, alik eta azkarren, izan ere genion bezala ligan azkeneko bi partidak galdu eta gero eta Ukrainiatik ekarri duten emaitza hor dago, ikusi egin behar gai izango den hemendik egun batzu barru talde bizkaitarra hori gainditzeko, ba jakina, lehen bai lehen garaipena behar ditu, modala lortu, moralezko zizta da hartzeko hain zuzen ere, eta ez du erres izango txuzbi horretaren taldeak lana hemen, izan ere lanak behar dira Manresan irabazteko, naiz eta Manresako taldea apala baina apalagoa den, hori bai, ACB-ligan jarraitzeko kataluniarrek normalean etxeko lana baliatzen dute, ba irauteko onenen artean. Genion bezala, kantxa honetan irabaztea garrantzitsua litzateke, izan ere hiru partida galduta ditu talde bizkaitarrak hemen, hiru partida galduta dator Eurocup eta Ligako partida kontutan izanik, eta kantxa honetan puntuak sartzen ere, ba, zailtasunak, iaz Bizkaia Bilbo Basketek 55 baino ez zituen sartu, eta horrela jakina irabaztea zaila izaten da. Nola nahi ere, beste talde badu txuzbi horretak eskuartean, eta talde hori ikustea nahiko genuke gaur. Josean Aldalur, eguerdion. Eguerdion, historiko, eta ikusten zule duzioi. Jaime Ponsarnau, hirugarren denboraldia Manresan, beti bezala, sufritzen, ari dira, naiz eta etxean, Unikajar irabazi dute dagoneko, eta Donostian irabazi estreineko jarronalian. Baina, guri etzegu Manresaren lana gehiagin interesatzen, Bizkaia Bilbao Basketen abaizik, eta ez dakit, kezkatzeko motibo aitzakiri baote daukagun, edo orain digan oso goiz da, horrelako kontuekin azteko. Ba, nik uste dut oso goiz dela, gaur daukagu partidu polit bat, bi entrenatzaile oso aberatsak taktikoki, nik uste dut partida interesgarria ikusiko dula, ia, lortzen duen Bizkaia Bilbao Basketek partidu polit bat egitea, badakigu Manresa bere etxea gotorleku bat bihurtzen dula, eta espero dugu partidu estu bat, taktikoki oso aberatsa, lehen esan duten bezala, eta ea azkenean markagailuak bilbotarren alden egiten du. Bueno, albiste honak hasierako bostekoan, bai Moizo baita Mumbru ere badaude jokatzeko moduan, beraz hasierako bostekoa ez du aldatuko txuz bidorretak hasi honetan, eta Manresakoen indarra aipatzen hasi aurretik, esan beharra dago Casworth min hartuta dagoenez, fitxaketa bat egin dutela Bagezekoek, hostielan iritsi baizen ona Michael Rufin, lehen dikazebe ligan aritutakoa, baina orain dela urte batzuk Casworth sendatu arte, hilabete emango du gutxienez fitxaketa berri horrek hemen, naiz hasierako bostekoan irtengo ezten ze bi entrenamendu egin ditu soilik NBA-ko jokalari ohiak. Genion bezala, bosteko itxurosoa ona ipini du txuz bidorretak hasiera hontan, alegia Javi Rodríguez, Warren, Mumbru, Banitz eta Moizo, eta uzten dut bosteko horrekin bidorretak gauza argi bat erakutsi nahi du edo egin nahi du hasieratik. Alik eta azkarren partidaren kontrola eskuartean eduki, eh? Bai, baina nik uste dut beraiek ere Ponsarnauk ere bosteko on bat jarri duela egurren gainean. Badakigu, San Miguelek oso ondo antolatzen duela taldea, eta
taktikoki nik uste dut bi entrenatzaileek gertzen direla lehenengo minutuak ia ze gertatzen den eta ze planteamentu egiten duen bai batek eta bai besteak. Hala ere, hala da bai, borrokatzaile petua da, etxeko taldea Manresa badaki. Genion bezala azebeligan jarraitu alizateko, zer nolako garrantze duten etxeko partiduak bere ganatzea. San Miguel Montañez, Alzamora, Nibins eta Grimaurekin egin dio lanari Jaume Ponsarnaren etaleak, erasoan dira Manresakoak, hor da Jordi Grimau, Grimautarren zako bada, Nibinsek kanpotik jaurti, defentsan gabezia ditu, baina erasoan lagundu izaken ez eta hori irukoan asmatu ez duen, eta ea lendengo zaskirak eta Leicester lortzen duen Bizkaia Bilbao Basketek. Javi Rodríguez, orain arte bere talde izandakoaren aurrean gaur, hemen maitatua, iaz, Azebeligako bigarren asistentzia emai honena izan zen, ondo Warrenek eta Moisok, lehen da biziko bi puntuak, erdierren kadator atzerala ere ze arazo ditu belaunean, kolpe baten ondorioz, erdierrenka baina haren ekarpenaren beharra du gaur taldeak. Utxe eta bi aurretik ipini da Bizkaia Bilbao Basket, Alzamora, Grimauri, Nibins, defentsanea lanare hobetzen duten bilbotarrek, zehor utxuneak ikusi dira azkeneko emaitz txarroietan. Nibins Banitzekin geratu da, tepatzekoa da, Moizu eta hori zaskiratzeko era zaila, baina emankorra Nibinsek. Bai, ikusi dugu, Bizkaia Bilbao Basketen defensa nahiko txukuna izan dela, baina azkeneko segundutan, Nibinsek apurtu egin du defensa on hori. Warren ekanpora, Mumbru, baloiaren zaidago Javi Rodríguez, Grimau gainean, Bigizon bere gana, Manresakoa gogor, falta eske Baniz denbora gortu da, eta denbora azkampo egindu jaurtik eta oso ondo Manresa atzean, lana behar den moduan egindute etxekoek. Bai, bai, oso ondo ari dira bere lana betetzen, defensako arloan taktikoki ikusten ari gera, nahaztuta, ikusi dugu erasortan Bizkaia Bilbao Basket, Bizkaitarrak irakurtzen, ia zonakako defentsatzen, hor momentu batean bieta batako defentsa bat egin diote Javi Rodríguezi, eta azkeneko momentuan, ia agurtuta zegoen ordularia, 24 segundu hile, jaurtik eta... Bai, konpontzen ari dira, orain ze segundu batzu jandizkio. Bai. Jabetza hori markagailuak eta epai mailan daude orain arazoak, zenbat segundu geratzen diren, hain zuzen ere, hori konpondu nahi dute, markagailuak aurre egin baitu. Bina markagailuan, hor 8 minutu eta 24 segundu geratzen dira, baina behar bada beste pare bat, igo barko dituzte horra, edo horretan utzi. Azkenean, horretan utziko dute Arteaga kala esan du. Bai, momentu enten inora ez dijo así, segundu pare bat. Horain ez, bukaera batian bai. Markagailua berdinduta, lehen da biziko minutu terdia bete da, bigarrenaren bila. Grimau, Nibinsi, Unibertsitatetik irten berria, estatu batutatik etorri da Manresara. Hor geratu da Banitzekin, argiketa, oso ondo Moizo, laguntza behar den moduan eginez, txapela ipini du, Javi Rodríguez baloia ezkerrera, Warrenek ondo ikusi du Banitz, batera eta bestera, Rodríguez egoera honean, irukoa galiziarrak. Ez hautzen ditu, mengo zazkiak. Bi eta bost, ala da bai. Asistentziak emateaz gain, hori eskatu bertzaio, Forriñokoari. Puntuak esartzen laguntzea taldeari, bi eta bost genion bezala. Eta ondo jokatuta erasoaldi horretan, defentsako lanean oinarrituta beti ere, ze atzetik hasi da dena, Bai, bai, ala hasi da, hor Banitzen defentsa Nibinsen gainean oso nahi zan da, eta Moizoren laguntza bikaina, oso txapela jarri diote, eta geroztik, kontra eraso polit bat lortu dute. Lehen ikutuan jokatuta, bakarri zegoen gizona jaurtitzeko aukera izan du, orain atzean egin behar berriz ere lana, Montañez. Bi denbora liman zituen Bilbon, Montañezek... Erantzunez, baina puntu batea ipini du Suzuki Manresa. Iaz babeslerik gabe, aurten babeslea lortu dute, naiz eta diru askorik sartzen ez duen. Moizoren pase hori bere alartu du Montañezek eta ondoren Moizo berak. Bertan bera utzi du kontrarazo aukera hori, falta eginez. Bai, joain damutu da, beak ikusi du ez, oso motel jundala pase hori bote baten bidez eskaxa eta oso ondo igarri dio Manresako defentsak. Eta kontra erasoa, hortxe bertan utzi du, falta, premia gabeko falta bat, nik esango nuke, ez, defentsa nahiko ondo jokatuta zeolako atzean. Kantxa zaratatxua, txikia baita, eta bomboa hotza entzuten egongo zarete, Grimau, biko jaurtiketa da, bueno,
lehen distantzia beretik edo leku beretik, Montañezek egindako errepikatu du Jordi Grimau. 6-5 aurreratu da Manresa, Grimauren falta. Iaz taldeki izan zuen Javi Rodríguezi. Rodríguezek uste dute alaitasunen bat eman dezakela gaur, kantxa ondo ezagutzen baitu. Eta hasiera mintzat ikusten zaio ondo. Bai, askatuta. Ariketako beroketetan ere oso ala ikusi dugu eta jaurtiketa hientzunak sartzen. Lastima pase hori ze bakarri zegoen. Atzelariei defentsa aurre hartuta, bizkarra hartuta Warren, taulapean kokatuta, baina pasean nora bota duen Alex Mumbruk. San Miguel. Valladoliden, Manel Comasen esanetara, estanda egin zuen, gizon gazte horre, Zaragoza berrau. Montañez, Alzamoraren laguntza izan du hor. Alde batetik ezin, Rodrigo San Miguelek irukoa eta lotxagabea da mutila hau, Gaztea bai, aurten aginte makila hartu du talde honetan. Hartara, antolatzaile nagusia bihurtu da. Mainua, Rodríguez, etorri da baloi horren bila, Mumbru, 5 metrotik, taulan lagunduta, ez, aldaratzea Jordi Grimau hartu du. Eta ematen du batzuek badakitela zertarari diren, eta Bilbokoak berriz, ba ez dakit ez ote diren azkeneko egunetako zulorretara sartzeko zorian hasi, eh? Ez, nik uste eta indikango izo bidela, ez, azkeneko defensa San Miguelek oso ondo apurtu du jaurtik eta unbaten bidez, eta hor nik uste dut ba, gaizki egon dala Bizkaia Bilbo Basket defensan, eta hoain ba, bigarren falta, Moixorena, bai. Eta lehen esan dugu, ez, premia gabeko falta bat egin dula lehenengo falta hori, bigarrenare Berdin Samar laguntz hori egiten, blokio zuzen hortan, eta hoain ba, aulkira. Bueno, Javi Rodríguez saiatu da hor, San Miguelen gainean presioa, ez dutzen San Miguel alegia, hori izan daiteke egin beharreko beste gauzaetako bat, baina oso ondo aurrera egin du. 24 segundoko jabetza ditu berriz Suzuki Manresak. Grimau gatzera, San Migueli ikusien behar gero aldaketak hasten direnean Manresakoen nola erantzuten duten. Errebote azkenik Warrenek hartu. Oh, Montañezek du indio baloia lurrean zegoela, eta Montañezen 4. puntuarekin Manresakoek 6 puntuko errenta lortu dute markada joan, 5. minutura bidean. Bai, lehen opari bat egin du hor Moixo, koain beste bat, irteera hontan Warrenek, oso onde onda hor Montañez, neiko argi, eta katz gehiagi ikusten ari gera, ez, Bilbotarren artean. Bueno, agindua garbi dago, ez da jaurti behar kanpotik ero moduan, aukera hona izan du Javi Rodríguez berriz, baina besteen aukerak ez dira etorri oraindik. Zerain arte jaurtitzeko aukera izan duen bakarra, ondo Mumbruk, aurre hartu dio Nibinsi, eta San Miguelen falta adirazu du Jimenez epaileak. Oso abilak, besoak erabiltzen eta luzatzen, ze Montañezek behin kendu du baloia. Rodrigo San Miguelek ez zuen horre falta ikusten, eta beste horren beste egin du beste jokaldi batean lehenxeago Jordi Grimau. Hemen ikusi dugu Warren akatsa, eta hor, ba, nik uste dut baloia nahiko garbi kendu diola, baina Mumbru antzerki pixka bat egin du, eta lortu du ez bere helburua falta. Ondo Javi! Bi Javi daude, antolatzaile postuan, aurtengo Bizkaia Bilbo Basketen, bat euskalduna bestea galiziarra, Borriñokoak ondo behartu du jokaldi hain zuzen ere, Rodrigo San Miguel aulkian eseri du Jordi Ponsarmau, eta Dani Lopezi hor aurre ondo baino beto egin dio Javi Rodríguezek. Bai. Hori izan ezake behar bada utxunetako bat Jordi Ponsarnoren taldeak, taulapean talde indartsua, ez dira oso onak, edo jaurtitzaile trebeak ez ditu, baina ikusten ari gara, momentuz behintzat ondo egokitzen ari dela, hasiera honetan behintzat. 11-8, López. Alzamorari hurbiltzeko agindu, aurrera jarraitu, kanpora torri da Montañez, bakarrik utzi dute Bilbokoek, errebote hori azkenik, Javi Rodríguezek hartu, 3-4 biren aurka, ea emaitza ona lorten duen Mumbruk, ez, errebotea kontrolpean zuten Olana ere bidorretarenek, gehiago zirelako erasoan, Rodríguez, atzera Mumbruk,
baloiaren eskeze hoen bestalean, Warrenek taulara, ez, Nibisek ikutu eta Dani Lopezek hartu du aldaratzea. Montañez, buruz buru, aurre egin dio. Alex Mumbruri eta zukalderaino sartu da, aurrean zituen eguztia gaindituta, Mumbru lenik eta ondoren Banitz. Oso ondo Montañez, baino biun xamarra, ez, Bilbotarren defensa hor ikusi dugu, ba, aukera gehiago bazituela, ez gelditzeko edo kanpoan edo gogorrago egoteko. Ondo jokatu du orain salvaguardiak ikusi du, Grima baino luzeagoa dela Mumbru, bizkarra hartu dio kataluniarrak, beste kataluniarrari, falta egonda, zaskirateak ez du balio, 13-8 eta Warren aulkira. Oso ondo Manresarrak defensan, beraien defensa intentsia handikoa, aldaketak sarritan, oain taktikoki zonakako defensa jarri du. Hori apurtzeko, gizona proposa da, dudarik gabe Bluns, baina irten ala hori egiteare. Zagiba? Bai, nik uste eta inbesteko presa ez dula behar taldeak, ez? Rufin! Etxetikan kanpo jokatzen ari da eta laseo jokatu berdu. Hemengo presioa nik uste nabaritzen ari dela momentu enten bilbotarrak. Bueno, ba, Rufin kantxan da, bi entenaldi zoiek eman ditu hor guardiarekin geratu da. Pase hori lehen ona izan bada ere orain gaizki salba guardiak. Faltaren bila Javi Rodríguez ez da egon, Montañezek jaurti eta partidua ez dakite, ez ote dagoen apur bat alrebestuta, alde bat edin zein bestetik, eh? Bai, nik uste behar nahi dutela sartu erritmo bizia eta momentuz nik uste ez zailola konbeni hori bizkaibu bazketi, lasaio jokatu berdu, luzeago, etekin gehiago atera eraso guztietan eta jaurtik eta onak bilatu. Horrelakoak ez. Ba, baina denbora gortzear zegoen eta hartara egin behar izan du jaurtik eta luze hori Alex Mumbruk defentsan gehiago da Manresa, eh? Ba, bai. Ondo kokatuta laguntzak egiten, taktikoki aldatzen bere defensan, buruz-buruzkoak, zonakakoak, eta oso ondo babesten Bilbotarren barneko jokori. Rodríguezen falta Dani Lopezi, bere ala izango da kantxan Javi Salgado, Javi bat kendu eta bestea kantxara. Eta marpatean markera jo horrela geratu zaigu, eh? Hasiko geberri? Dan aitzatit, eh? Bagian bai, ez? Bueno, arazoa hor dago, epaimaian, bueno, internetekin daukagun arazo bera. Ze, seinalea junda, torri, hola, babiltza. Eta, zegit elektronika kontu ote den. Bitartean, hau gertatzen ari dela ikusita, ba, utxartea daukagu. Daukagun arazoa konpondu dezaten. Ja, 13-8 zen emaitza, eta ez utxean. Markago jagon bezala. Bueno, ba, orain arte ze ondori batea diteke, zerbait ateatzeri balin badago. Ba, ikusten ari gera, urduritasun gehiegi ba, Bilbotarren artean. Ardura behar bada. Ardura egiare, bai, baina ez dakit, akatz gehiegi ikusten ari gera bai defentsan eta erasoko jokaldietan ere bai, baloi gehiegi galduta lehenengo laurden hontan, eta kataluniarra ba, oso ondo jokatzen, bere erritmoa inposatzen, eta beraien defensa nahiko gorra, txukuna eta interesgarria. Erasoan errestasun gehiago bilatzen Bilbotarren aurka, jaurtik eta on batzuk, Montañez oso ondo ari da jokatzen, San Miguelek nahiko txukun antolatu du taldea, errotazioak egiten Ponsarnau, eta nik usteet momentu enten nahiko errez gobernatzen Manresako taldea partidau. Bueno, Manresako taldeak estreineko partida Donostian irabazi zuen, sufrituta, sufritzen dakien taldea delako urtero erakusten digu hori, gero etxean bigarren jarnalian Unikaja mendean hartu zuen, eta aurreko jarnalian ba, non galdu eta Murtian. Orain berriz, Bilbao Basketen aurka hirugarren garaipena lortu nahi du, hau da, Manresakoek helburu bakarra izaten dute denboraldi hasieran. Alik eta azkarren, 8-7 garaipen lortu, gero estualdiak ez pasatzeko. Bai, beti danik azten dute beren denboraldia, ba, intentsia handiarekin, badakite ze garrantzia duten lehenengo partidak, oraindik hasieran, ba, talde batzuk oraindikan ondo prestatutakoak ez dira izaten, eta beraiek aprobetxatzen dute, ba, katroiek oso indartu hasten direlako. Bueno, ea, markagailuarekin egon den arazo horrek mese egiten dion Bizkaia Bilbao Basketi, izan ere utxartea ez hor denbora etenda egonda, hain zuzen ere arazoa konpondu zedin, eta bostekoa ba, egokitu egin du Txus Bidorretak,
Blum, Salgado, Guardia, Banich eta Mumbrurekin ari da. Lehenengo emaitza hortxe, defentsako lanean etorri da. Oso ondo Banich hor, ondoko marra izten eta Ivanove galdu egin du baloia ondoko marratikan. Salgado, Banich, Mumbru etorri da baloi horren bila. Ondo sartu, falta behartu du Toledoren falta, Marcus Vinicius Toledo. Izen hoiekin, edozen lekutik izan daiteke. Brasil da raderau. Brasil gol, bost joklari daude aurten ACB ligan. Hoietako bi Gasteizen, beste bi Murtzian, eta bost garren hemen Manresan. Jortik eta libren estadistika orain arte bintzat ez da batere ona, ez de partida onta, baizik eta orain arteko jardunaldietan ere, euneko irurogeita mabiren bueltan ibiltzea, hori baino, gorago jogarko luke estadistika hortan Bizkaia Bilobasketek, badituelako joklari trebeak. Lópezek, Montañezi, Rufin, Iritsi Berria, guardiarekin parekatuta dago, bai erasoan baita defentsan ere, ondor Blum. Bai, laguntza egitera behar den bezala, Zerrufinekin geratu da momentu batean, eta hor adimentxu izan da letoniarra. Hemen ikusiko dugu, Rufin utzi, bere egin beharra hori zezien, erasoatzailearen akatsa behartu, utxa behartu, eta Montañezek falta egin du erasoan. Bai, beharrekin zegoen, nik uste tortarako atera du da bidorretak aldaketa hortan, Montañezek mina hundia egin diolako lehenengo minututan taldeari, eta hain Blum jarri du bere gainean, azkarragoa delako eta oso ondo irakurri du azkeneko jokaldi hori. Blum, barruraino, berriz ere falta behartu dute, bidorretarenek, eta behintzat, hau ez da bide txarra, barneraldiak egiten hasi ezkero, ikusten ari gara Manresakoek buruzburuko defentsa hortan izan ditzaketen arazoak. Bai, taldea sartuta dago bonusean, azkeneko 2 minuto goetan, eta nik uste dut ustarte hortan aprobetsatu duela bidorretak esateko, ez, barnekaldiak lortu, buruzburuzko jokaldiak bonusean sartuta dure, jaurtik eta librek egingo ditugu, eta pixkenaka sartuko gea, ez, markagailuan. Alex Mumbruk egindakoa egin berri du Janis Blumsek, honek biak sartzen dituen, momentuz bat barruan utzi du, bila hortiketak. Eta bitartean, Gladir Ukrainarra, kantxar atera du Ponsarnau. Eta Vazquez atera du bidorretak, ala beharrez, ez, markatzeko. Haren gaina jarteko, ze Ukrainarrak eskumutur fina hauka, gaztea da hori bai, eta liga ez du gehiagik izagutzen, baina lotxagabe ere bada. Talde hauetan, lotxagabe asko dago. Izan ere, talde hauetan lana ondo eginezkero, gero, jauzia emateko aukera badute. Ivanovek ere lehenengo segunduak kantxan. Vazquezen falta dirazi du Jimenezek, Gladirri mandako egurragatik bultzada onda taulapean, jokaldia bestaldean zegoenean. Hortziren Guardia eta Rufin, Ivanoven eskuetara eritxiala, baina eskuinaldean egonda falta. Bizi berriz Lópezek, Gladirri eta Vazquezen bigarren falta. Jo, ze zaila den gizon hori zaintzen. Bai, nik uste berandu iritsi dala, hor zeharkako bloke hortan justu xamar pasada, baino ez zuen egin beharrik falta hori, ez, besoak behera gizituen eta oso ondo irakurri du Gladirrek, buruzko galdia hasi du eta lortu du. Taldea berriz ere bilbotarren taldea sartu du bonusean, eta bere helburua zen jaurtiketa libreak egitea edo hiruko marratikan lortzea zerbait. Taldeko bigarren saskiratzaile nagusia da, momentu honetan onena dela esango genuke, Kasworthek puska batean ezpaitu jokatzerik izango, eskafoideak hautsi zituelako orain dela bi aste. 15 eta 11 markagailua, lehenengo laurdena bukatzeko segundu batzu geratzen dira. Erasoa Bizkaia Bilbao Basket. Guardia, Mozketa ondo Javi Salgadok egin, batera eta bestera, joklari zinguratuta ondo egin du baloia kanpora ateratzen. Banitxe 4 metrotik, ezpa. Guardiak lanek ezazuen hor, errebotea guztiz itxita zutelako Manresakoek, ara! Eta hor falta egon alda, Josean, ez zait iruditu. Ez zik uste, ez zait, justu xamar iritsi da hor Amerikarra. Rufin. Bai, Rufin, eta oso ondo kokatuta zeon Blums. Hor falta harik ez dugu ikusi. Ez urekatu egin da, bera, ez, behandu iritsi dalako, justu xamar. Ala ere, hau sartu izan balu, 2 metro eta 3 zentimetro neurtzen du
Michael Rufinek, ez da oso garaia, baina NBA-an talde anitzetan jokatu du, eta beti ere bere indarra ba defentsan erakutsi du. Ia esate baterako hiru talde ezberdinetan jokatu zuen NBA-an, Chicagon denbora gehien, ondoren Sacramenton, eta denboraldia bukatu Portland Trail Blazersen bukatu zuen. Eta genion bezala, Manresak egin duen behinbeineko fitxak eta horrek ACB Liga ezagutzen du, 2003-2004 denboraldian ba Lleidan jokatu zuen. 15:11, 27 segundo lehenengo laurdena bukatzeko, hemen lana esan dugu asko egin beharra dago irabazi ahal izateko. Ba, ikusten ari gera, ez 11 puntu sartzea, ba, lehenengo 10 minututan ni uste justu xamarra dela, etxetikan kanpoa zerbait ateratzeko, puntu gutxi egi, eta horrek adierazten du, ez, defensa bikaina ari dan prestatzen talde Manresa. Gezurra dio, baina hemen, Manresan, mirari bat egin dute, kopa bat irabazita, liga bat irabazi zion Taures Baskoniari 1978-1978 denboraldian, talde txikia pala, baina hor dauka, historia. Txitxi Kreuz handiarekin bai kopa baita liga irabazita dago Manresako taldea. Eta hori ez da azten, Ez hor gelditzen da hori. Ze kalean jendearen komentarioak entzun besterik ez dago, Josean. Errebote guardiak, Rufinek bili jaurtik eta libreak, sartu gabe utzi eta gero, berriz da kantxa Moizo. Bosteko onaren bila atxuz bidorreta. Bai, bidorretak egin dudu luze jokatzea, eta hoain segurazki blokeo zuzen baten bidez jokatuko dute bukaera. Ai, lastima, Salgado eskuinaldera begiratzen ari zen, ez du ikusi. Hor gerdi zegoela Jorka baloiak entzeko, eta ez du balio jokaldiak, ze txirrina jotzen ari zen aspalditik, baina ez egit. Epailek ikusi du, bai, argia piztu dela. Bai, argia piztu eginda, baina txirrina jotzen ari zen ez egit. Kantxakoa edo hemen armaietakoa, ze ni ja zalantza ditut. Hor da, Dani López, ba, hemen taulek piztuta zegoen, beraz ez du balio. Amaitu da honen bezaz denengo laurdena polemika txikionekin. Suzuki Manresak 15, Bizkaia Bilbao Basketek 11, piztuta zegoen. Beraz ez du balio saskiratze horrek, eta epaiek ondo hartutako erabakia hartu dute. Orangen, ACB-en dagoenik eta onena ematen dizugu. Orain lehen aldiz gure web atarian jardunaldi bakoitzeko partidarik onenak ikusi eta batetik bestera joateko aukera duzu. Eta gainera, estatistikak ikusi eta beste zaleekin txateatuko duzu, eta hau guzti hau denbora errealean. Sartzaitez eta jokatu gurekin. Orange. Gorputzak erantzuten ez badizu. Eskatzen dizuna ematen ez diozulako izan daiteke. Powerade, berridratatu eta galdutako elektrolitoak berritzen laguntzeko. Dodot Activitik bere alaxe xurgatzen pixa. Hobetu zaindu nahi zure haurtsoa, erabili Dodot Activity. Gol bat sartu dut jola sorduan. Babesle bat nahi dut. Laudu zeigeri egin. Babesle bat nahi dut. Donetako ebideko hiru etapa egin. Babesle bat nahi dut. Eskatu doan zure Forum Sport Club txartela eta 100%ko deskontua izango duzu eta asko zabantaleak gehiago. Forum Sport. Gora kirola. No cons 12 pabelloi txiki honetan, pabelloi gotorleku honetan, hortzak ez dutu eta lana beste irtenbidirik ez dago, hemen egin berrekoa. Hori da, garbi asko erakutsi du lehenengo laurdenean ikusitakoak. Ponsarnauren taldea aurreti da markagailoan 15-11, puntu gutxi, beste behin Bilbao Basketek laurden batean. Ala ere, bueno, lehengo partidekin konparatu ezkero, ez da ingaizki hasi. Ez, beraiek ere neko txukun zuzundu dute bidea, defentsako bide hori, eta Manresarrak utzi dituzte 15 puntuan, baino bilbotarren porzentaiak nik uste dut hilo berkau dituzte. Oh, berriz ere, justu xamar. Ba, bidoreta esatzen ari zen, mugitu gehiago baloia batera eta bestera, ze oso
zentsatuta ikusten den Manresa defentsako lanean, eta bilbotarrak estatiko moduan ez dira ondo ulertzen. Hori da. Ez dakit, ez diren aitzen, alkarren badagoen zaretarekin behar bada bai, hori zainetak beste arazetako baina hori gauza jakina zen. Rodrigo San Miguel berriz kantxan, Rufin, Jorka, Ivanov, eta Gladirrekin ari da orain Manresa. Rufin, Gladir, Ukrainarrak estatu batorari, atzera honek, bi segundo, azken segunduan, Rodrigo San Miguelek jaurti, Ivanovek borroka egin du hor Moiseren aurrean, eta azkenean baloia Bulgariarrak ikutu denez, jabetza Bilbotarrei dagokie. Bi falta ditu Moisok, eta hala ere bidorretak kantxan jarri du, bigarren laurden hontan, hasieran eta arrisku hartzen. Salgado katzera Markotari lehen aldiz. Kroaziarra kantxan da. Moisoren bilea bazke. Bigizon. Zorre. Jorka laguntzen ari zitzaion Rufini. Eta... Zezan gode ba. Erabaki hori ikusita. Nola nahi ere, bila hortik eta libre izan dugu ditu Jero Moisok. Ondo Rufin defentsan, hemen erakusten ari da. Hori da, bere indarra. Dela, bai. Arlo horta. Benean, hainbeste urtetan jokatu den jokalaria Izaki, han espezialistak asko daude. Ponsarnauk izan zuen aukera Femerlin edo Waideman bietako bat fitxatzeko, eta azkenean erabaki zuten gizon hori fitxatzea. Alzamoraren ordezkoapen lan egin du minutu hauetan Rufinek, orduz be. Hiru gizon defentsa aurreratu ditu. Defentsa horretzeko agindua zuen horre bidorretak. Bai, jaurtik eta libren ondoren presioa egiten ari da zona pres bat, eta nik usteet gortzen dituzela segundu batzuk, eta gero zailtazo gehiago izate dituzte Manresarrak jaurtik eta on bat aurkitzeko. Markotaren falta. Berandu. Bai. Erasoan ematen duen ekarpenat. Eta bidorretan purrusta. Bai, ze aurrean ematen duen ekarpena atzean zertxo baita hobetuko balu. Bai, ez dira oso ondo ulertu hor Moiso eta Markota. Eta horregatik an, bidorretan azarrea. Ba, horten hasiratik partidu askotan, Horengo partidu gehienetan irten dira biak. Gladir, ze azkarra den, baloia altxatzen eta baurtitzen, Ukrainerra. Iruko jaurtiketan parte hartu zuen Las Palmasen, ura irabazi ez bazuen ere. Emezortzi eta mairu, behin egonda aurretik markera joan, talde bizkaitarra bi eta bostekoa. Bueno, ba, eskuinetik ez, ezkerraldera jober izan du Blunsek, eta horti bai, lehenengo alegina sartu egin du, baina ezkerre galetik. Ondo bilbotarrak bain, Moisoren gainean itxi egin dira, hiru jokalari, eta hor oso ondo atera dute baloia, zirkulazio on bat lortu, bilatuz, eta jaurtik eta bikain bat egin du hor Blunsek. Ivanov, baloia iritsi zaio Grimauri, loratu, ez, Alzamora gertu da, eta Mahonekoari falta egin dio Janis Blunsek. Hor, bat edaki, bakoitza beste dizez atote dio. Ba, nik uste Blunsek behatza erakusten nahi zizela, ez? Zerbait urraturen bat egin dolako. Ba, hor jarraitzen dute, Alzamorak eta Blunsek. Berri zingulatu zaio Letoner esanez, begira, zein diazun. Eta hau berriz, lehenengo laurdenaren bukaerako jokaldia izan da. Dani Lopezek irukoa sartu du, baina taulako argia piztuta zegoen, eta Jimenezek etzuela balio iruko horrek adirazi du ondo gainera. Oso ondo, Andaluziarra. 19:16 markera joan, Alfons Alzamora, jaurtik eta libren eremuan, edo marran. Borrokatua doa, oain partida, bitaldea buru belarri sartuta, defentsan. Ivanov, espezialista bihurtu zen Menorkan. Aldaratxak hartzen, eta kontuz Ukrainiar horrekin, esan dugu Gladir oso jaioa dela, bi iruko sartu ditu, laurden hontan. Eta berriz akatz galanta, bai Moisorena eta Markotarena. Ez dira oso ondo ulertu, ez dute itzegin akarrekin, errebote hortan, eta Ivanov oso argi bili da. Ondo Salgado Moisori, lastima, baina Gladir berandu iritsi da, falta egin du honen bestez Ukrainarrak.
Sagado kondo bilatu du Moisoren jarraipena, hortxe, eta gladiratzen utzita, ba, hori egin du, pertsonala. Hogeita bi eta hamasei, Manresako egorain arte izan duten alderik haundiena da hau. Jaurtik eta librea, Josean, aizten aipatu dut. Horrelako partidu estu batean, garrantzi handia dute, jaurtik eta librea. Garaipen bat, bi porrot, orain arte jokatu diren hiru jardunaldietan, Bilbao Basketek, hori orekatu nahi dute hemen Manresan, baina hartara lan itzela egin beharrean daude. Grimau, baloia ego dezake, Samigeli arna esamateko, hor da Samigel. Jo, hori da jokaldia, ez, zorionez esango nuke. Kontrolo zerik ez du sartu rendi Bizkaia Bilbao Basketek, eta haiek garbi daukate, eh? Aukera defentsan lan egiteko ez dutela ikusten dutenean, zegin behar, ba jokaldia eragotzi. Bai, bai, faltarekin. Nola edo ala, ba, taktikoki, indarran bidez, baino ez dute ez, zaskiratze erreza bat ere usten. Eta hor oso ondo Javi Salgado beak ikusi du aukera kontraso bat antolatzeko. Justu Xamar ari zen transizio, defensako transizio hortan iristen talde Manresarra, eta oso ondo hasi du barrekaldia. Talde apala bai, maila behar bada altuegia ez, baina joklari guztien implikazioa itzela da, eh? Bai, eta Ponsarnau, behin eta berriz rotazioak egiten, jokalari guztiak jokatu dute, dagoeneko, eta horrek... Berriz ere utxeak eratu zegoen markagailua. Hartara, jokoa etenda bagortxe duzue, esan dakoa, bigarren aldiz, hau gertatu zaigu, eta nola ginen, hogeita bi eta hamasei, ez? Hori da. Bai, hori da. Hamazazpi, hori da. No kongost, zar kongost. Zar kongost, bihurtu barko du, bai. Ze no... no, egizan dena garai batzean. Martxe jarretzen dugu, arazoa konpondu gabe, oraintxe piztu da dena berriz, lehen bezala, baina emaitza falta zaigu, denbora bai, denboraren arazoa konpondu dute, markera jorena, geratzen da konpontzeke. Bueno, ba, atzokoari erreparatuz, Kataluniar arteko derbian, oreka ikusi nahi zuenak, ikusi zuen aurten orekarik ez dagoela. Barça eta Juventud, bat abiderazkurrean dabilela, edo tren hortara igo dela, eta beste abeldi, ez dakit, dirigentzian edo nun dabilen. Bai, nik dirigentzia, gaur egun ez dagoelako, ibaina. Partidarik ez zala izan, ez, alde nabarmena. Barcelonarrak oso errez jokatu zuten. Bazeon morbo pixka bat Ricky Rubiorekin, baina nik uste ez ba dana bertan bera utzi zuela, ez? Bueno, Josean, guk markagailua horre konpontzen ari dira gure lankideak, baita epaimaikoak ere, ze bestela bukatu behar genuen lehenengo zati hau, markagailua utxean dagoela, hori hartu dut erabakia epaiek, orain ari dira pixkanaka bere onera ekartzen emaitza. Bai, eta hortxe duze, hori da, hogeita bi eta hemeretzi, markotak aldaratze hartu du, kontrarazoan irteteko aukerari gabe utzi du Manresako defentsak, hiru gizon bildu dira atzera, markotak urrutitik, ez, Warrenek ez dukan aukera egiten, nahi gabe torri zaio baloia, Jero Moizori hogeita bi eta hogeita bat, 6 minutu, lehenengo zatia bukatzeko. Bai, saiatzen badira hor, defentsako lanean, erreboteke defentsa zaintzen badute, nik uste eta aukera izango dituztela bilbotarrak kontraraso batzuk antolatzeko eta puntu horrez batzuk pilatzeko. Bueno, ea, Warrenek hartzen duen gertu-gertutik Gladir, ematen du orain lortzen ari dela hori, baina jaurtiketak sartzen ari dira, aukera izan ezkero Manresakoak, ez da askotan gertatu, baina aukera, olako aukera izan dutenean, ba, bai Grimao, bai Montañezek, bai Talzamorak orain, lortu dute, emaitza ona, hogeita lau eta hogeita bat. Bai, eta bidorreta ari da, ez, nola edo ala, Gladirren gainean ba, aldaketak egiten, azitu Bazkezekin, Gero Bluns, orain Warren,
Eta ia lortzen duen, agurtzea iturri hori. Ai, Salgado, kezki ikusi Markota, bere parean, baloiaren zain zegoenik, hor ur handitan sartu da Javi. Ivanovek txapela jarri dio, lau segundoko jabetza geratuko zaio beraz, Bizkaia Bilobasket irasontan, Berriz kantxara, Javi Rodríguez, Salgadoren ordez. Markotak jaurti egin beharko du, osondo! Osondo. Ezan erreza, eh? Ez, bat ere bigizon zituen, markatzaileak besoak gora geratu dira, eta... Bueno, azken olako saskirak eta lortu duen kroaziarrak. Hogeita lau eta hogeita iru. San Miguel, baloia jasotzera, irten da Gladir. Gladiren gainean dago Warren. San Miguel berriz, erori eginda Moiso, bakarri dago Toledo. Toledo brasildarraren irukoa. Labaindu eginda hor Moiso, eta azkenean ba berandu xamari nitsi da punteatzea jaurteketa hori. Eta oso ondo hor Toledo, eh? Zorte txarra izan dute. Bai. Bidorretaren jokaldi hortan. Mumbru. Uf. Erasoko falta barkatu diotela iruditu zaine. Bai, ni uste bai ez. Bezua erabili du, bota egin du Alzamora. Artea gaixili geratu da mutu. Eta ikusle. Bizkaitarren onerako. Hogeita zazpi eta hogeita bost. Pabio guztiak ahor batez falta eskatu du hor. Baina mumbru mumbru da, izena badu, zama, haundia, alegia. San Miguel, nibizen laguntza zaurrera jodu, gaizki, ondo defensa nabar. Eta Toledo agertu da hor, baina errebotea kontrolpean zaukan. Hor gaizki eta epailiak. Arteaga bai. Naiz eta txirena joduen. Bai, baina baloia eskuratuta zeukan talde bizkaitarra. Arteaga Madrilen ere justu xamarri bilizan eta ez dakit hemen ere nola da bilen. Noiz, lagunaren aurka. Bai, bai, han izan txamai. Markota, Warren, baloi eske Moiso, sartuko aldu ez, orain bai ondo Markota, Alzamora, Bigizon gainean, ondo egin du Moiso, Warren, ez ba, Markota, Rodríguez, Mumbru, Markota, aurretik ipintzeko parada izan dute bidorretaren jokaldi hortan Rodríguez oso ondo Warren itzaio behar den bezala iritsi pasala ere eta gero lastima jokaldi argiagoa izango zelakoan ginen Nibins Nibinsek ezkerrez Mot errebotea Markota hartu du Markota aldatu eta ikusten ari naiz, eh? Bai, lan bikaina ari da egiten azkeneko minututan oso ondo defentsako lanean eta erazon ere bai. Uf, egurra berriz ere Moiz hori lurrean dagoen Gladirrek. San Miguel izan da. San Miguel lebarka eta ez daik konturatzen zaren, baina Markota ari da posizioa bere ganatzen iruko marran behin baina gehiagotan ikusten ari naiz bakarri baloi eske eta inork ez dio pasea ematen. Ba, ez dakit, ez, nik uste dut ekipokideek ere badakitela, aukera baldin badu, ba, jaurtik eta gengo dela, baina errebotean ere aukera izan berute. Bai, eta horre, baloia barruan sartuta, etekin gehiago lordezake... Noski, noski, bai. Eta hori gertatzen ari da, orain, jaurtik eta libreak, sartu egin barri da. Puntu batera ipini du... Jero Moizoren jaurtik eta librorek Bizkaia Bilobasket, ea markagailua berdintzen duen. Bai, hogeita zazpi eta hogeita zazpi. Dani López. Rodríguez eta López, Nibis irten da kanpora. Haren zainketa egiten ari da Markota ondo. Baloia bestaldean dago. Ai! Markota lo! Bai, bai, hor Nibintzek oso ondo hartu di aurrea. Hogeita bederatzi eta hogeita zazpi, iragarkitara eta berala gatoz Manresako no konkozera. Gaur egun handia da, eta lagun artean ospatuko dugu. Gure estatutuak lehen hogeita marroteak egingo ditu, errikintzan batzen gaitu. Estatutuarekin hobeto bizi gara, libre eta gogatxu, berdintasunean. Zorionak.
urriaren 25a igandea. Guztion eguna. Amatxo, lagunduko dizut saltarekin. Ah, orain bai, lagunduko didazu, baina koipe orban hauekin. Iguzti beharko dituz eta alere. Ez duzu egokia erabiltzen, orain bai Intelligence Plus berria daukazu. Utsi dazu ze eraginkor den erakusten zuri orban kentzekoaren aldean. Banisek orban guztiak bilatu, za ekiten die. Koipearenak ere bai? Bai, Intelligence Plus formula esklusiboari esker. Denak joan ditu, ama. Ah, ze aldea. Banis autatu errosatak ito orbanak. Ta orain Banisek 600 euro oparitzen dizu astero seme alaben arropetarako. Sartu banis.esen. Puntuz galtzen ari da Bizkaia Bilbao Basket lehenengo zatia bukatzeko. Tecnópolis, zientzia eta teknologia astero zurekin. Baina ikusten duguna da bentsat egun bat. Izan ere arazoa konpondu gabe jarraitzen dute epaimaiko okidek. Eta markeraioan ere, hemengo markeraio beran ere agertzen da alakorik. Utsendu la legia. Se internet está bien, marca yo ala. Gaur da neunen elektronikak ba arazo izaten baditu, guk ere bai. Yorkak ez, Ivano Firichina ja baloi horretara eta markotak ikutu duela erabaki du García Leonek. Hor ikusten ari zarete aurtengo fitxaketako bat, baita bigarna ere. Gladir eta Nibins, Nibins eta Gladir. Dani López, Lev Ligan eman zen ezagutaraztea, siglo hogeita bateko kidea izan zen, baina asmoura bertan bera geratu da oendela urte batzuk. Toledo, Brasil darras, Mumbru eta Moizoren artean nola rai utzi dioten hori egiten. Ba, pasabidea aurkitu du eta zalantzak ez ditu izan, eh? Apurtu hindu. Uztaia Rodríguez Mumbru Kampora Blunzi 6 segunduko jabetza Blunzek ikusi du hartu da 4 metrotik Moizo bai hogeita maika eta hogeita bederatzi osondo Blunz hor barnekaldia bai, eta denbora kontrolatzen du, denbora kontrolatzen luze ari da jokatzen oso ondo talde bizkaitarra eta partidan sartuta dagoeneko defensako lanean ere bikain ia bain jarraitzen duten berdi. Toledo falta egin dio Mumbruk eta orain txaloak arteagari ze arteagarekin aserre daude hemengo zaleak. Ai, lehen barkatu diolako gustada hori bai, erasoan erasoko falta garbia izan dalako. Moizo bai joa kanpora kantxara irten dena berriz salvaguardia. Seibutis ez da oraindik irten. Uf. Toledo, Ivanovek harrapatu du baloi hori. Nibis. Ivanov lurrera, guardia posizio hartuta zuen zorionez. Zenbat akats atzean, eh? Ba, partida ez da erreza, ez batentzat eta ez bestentzat. Luzonek bai! Hogeita maika eta hogeita amabi. Bigarren aldiz, Blunzek aurretik ipini du Bizkaia Bilbao Basket eta hogeita amabi segundoren faltan lehenengo laurdena bukatzeko. Jaume Ponsarnau kutsartea eskatu behar izan du, ze finegi ez dago Bizkaia Bilbao Basket, baina hor da eta hori dudari gabe albiste ona da, Josean. Bai, bai, albiste ona da, hor Ponsarnauk zentu honez ustartea eskatu du, Gladirrekin hitz batzu izan ditu, jaurtik eta hori urruti xamarrekoa zela, taldea gaizki kokatuta, eta bilbotarren transizioak, ba, ondorioak garri ditu, ez, irukomo jaurtik eta hori, Blunz bakarrik egin du, eta lortu du, bere burua sartu du, markagailuan aurretikan jarri du, talde bilbotarra, eta Ponsarnauk segituan irakurri du horrela zindula jarraitu taldeak defensako lanean berdin jarraitu berdula eta oain nola edo ala bat zuzentzen akatu egiek defensan eta ia zerbait lortzen duen
Bapateko erasontan. Bapatean zaleak mutu geratu dira, baina hemen mututasunik ez daukagu. Zara eta bai, Real Madrid irebazen ari zaio Murtziari errez. Granada galtzen ari da etxean Valentziaren aurka. Eta Valladolid ere ez du, Kanaria hundiaren aurka galtzen ari da etxean. Hoiek jokoan ditugun beste hiru partiden emaitza dira. Hemen berriz, 21 eta 22. Bigarren aldiz aurretik da markagailuan talde bizkaitarra, Bizkaia Bilbao Basket. Aste gaiztoa izan da. Uf, Rodriguezek eskuratuko aldu. Alegina hor etorri da. Segundoak pasa oso ondo. Hiru gizon aurratu ditu Txus Bidorretak. Rodriguezak asindu da eta jarraitu dute Blusek eta Monbruk. Baloia eskuratu 23 segundo eta jabetza orain. Ba, Bizkaiko entza da. Bai, partida oso interesgarria taktikoki, hemen ikusi dugu, ez? Bi entrenatzaile, lehen aipatu duen bezala, aberatzak, oain Ponsarnauk zerbait nahiko zuen, erasoan, jokatu luze, segurazki, eta beste aldean, beste aulkian, Txurkidorretak agindu du presioa eta bere helburua lortu du, Aulki batera behiratu, bestera behiratu, eta laguntzaia, bai alde batean, zein bestean, alamenekoak egin dezakenari erreparatzen ari dira. Ba, ez pare. I aldaketak izaten diran, edo ez, jokaleak ateratzen dituen entrenatzaile bateak, edo besteak, eta baina ikusin berez, taktikoki, zer prestatzen duen, bai Bidorretak, agortzeko, segurazki, azkeneko jokaldia, 23 segundu delitzen direlako, eta beste aldean, ia presioa gintzen duen, Jaume Ponsarnauk, perreskuratzeko berriz ere, baloia eta jokatzeko, ez? Oso partida interesgarria, defensa aldetikan taktikoki ikusten ari gera, presioa, buruzkoak, zonakakoak, denetik ari gera ikusten, eta oso interesgarria doa partida. Bosteko aldatu gabe, jokatuko ditu azken 23 segundu hauek. Bidorretak, Monbruk ipini du baloia jokoan. Luze, hau da, denbora osoa agortu nahiko du. Bide batez, atzen aldira, markagailuan agintzen iristeko. Blums, Ladir du aurrean. Blums, barneratu, baloia kanpora, ondo atera, bestalean eskatzen ari zaio Monbruri. Markota, Monbru, bi segundo, ez... Eta ez zaitu ditu Monbruk hor, zuzen jokatu denik. Etxita dago Markota, ze ondo kokatuta zegoen eskuinaldean. Bakar-bakarrik pasea jaso eta iruko jaurtik eta egiteko. Eta orain, ez zaitu Monbruk konturatu den, inguratu dingo zaio eta esango dio, sentitzen dut. Bai, beak erizan du aukera iruko marratikan jaurtik eta bat egiteko, baina ikusi du oaindikan segundu batu gelditzen zirela. Eta horregatikan jokatu du. Rafa Puyo kontu eskia egin zaio nor, Monbruri. Eskuinaldean bakarrik zeukan kokatuta Markota. Ez da txarra, egia da, baina normalean sartu egiten ditu horrelako barnekaldiak. Bueno, lehenengo zatia bukatu da. Markagailuan 21 eta 22. Hala ere, borroka egiten lanean jarraitu beharko dute Bizkaia Bilbao Basketeko jokalariek bigarren zatian, ze kantxa honetan musutruk ezin da irabazi. 21 eta 22 genion bezala, lehen zatia bukatu denean. Hartu zuen mendean DKV Juventud eta 92 eta 49 eta partida honetan guztiaren gaindik jokalari hori nabarmendu behar dugu Ricky Rubioen justu ere bere talde biaren aurka dituzen estrenakoz 6 puntu egin zituen 10 asistentzia eta 5 baloie lapurtze ere bai partida honetan bomba nabarro izan zen eskiratzaile nagusia 23 punturekin Basilek 18 egin zituen 92 eta 49 Barcelona nagusi DKV Juventuden aurka. Bezala, beste bi partidare jokatu ziren, Fuenlabradak 90 eta 92 irabazi zuen Alicanteren aurka, berehala ikusiko dituzue irudi horiek. Partida honetan, nabarmentzeko daukaguna da, 4-4 garaipen eskuratu dituela Fuenlabradak eta gaurko emaitzen zain, hau etxe ditugula, lehen postuan edotan liderzan, Caja Laboral eta Real Madrid dira, leheneko posto horretarako borrokan, 4-4 irabazi ditzazketen beste bi taldeak, baina atzokoa eta gero, Fuenlabrada puntaren puntan, eta bitxia benetan, Gerald Fischek
berrogeita bat puntu egin zituelako, eta Batista Galdiz, hirurogeita berrogeita lau esan nahi dugu. Hortaz, benetan, bi jogalari hauek nabarmen aritu ziren. Eta iruditen ikusten ari zareten azkeneko partida horretan, Estudiantes eta Cajasolen artekoan, biek behartzen garaipena, azkenean Cajasolek hirurogeita hiru eta laurogeita lau irabazi zuen, batazen beste irabazi gabe ziren, hortaz, Joan Plazaren Cajasolek, lehenengo, demoraldiko, lehenengo garaipena. Gure ondorengo protagonistak berrogeita hiru urte ditu, baina ilusioa, grina, gogoa eta gozea lehenagokoak. Darrell Middletoni buruz ari gara. Arro edota, arro goteko moduko ibilbidea bai, benetan egin zuen garai batean ACB Ligan, baita ACB Ligatik kanpo ere, onenetan onena izan zen, baina oraindik ere badu bai saskibaloian jokatzeko gogoa, eta injustu ere, urrezko level ligako San Giuseppe, Gironeko San Giuseppe taldean ari da. Janire Fragua lankidea izan da, estatu batu ararekin. Lesioek usten dutenean eta ilusioari bere horretan eusten zaionean, adinak ez du jokalari baten ibilbidea eteten. Horren eredu argia da Darrell Middleton, ACB Ligan bidai luzea eta arrakastatsua egin duen pivot estatu batuar historikoa. Me gusta jugar, hasta que tengo un fuego dentro y yo quiero siempre jugar. Berrogeta iru urterekin Gironako San Giusepekin jokatzen du urrezko lef maian, eta horreneko lau jardunaldietan sasoi betean dagoela erakutsi du. Euroliga lortu zuen Panathinaikosekin, ACB-ko jokalaririk onenaren hiru garaikur jaso ditu, eta Barcelona, Juventud, Caja San Fernando eta Balbirekin egun loriatsuak izan ditu elitean. Azken horrekin Gironako taldearekin ACB-en jokatu dituen sei denboraldiak ordea ezin ditu astu. Horregatik, duela bi urte biru faltagatik Akasbaiu Girona desagertu zenean, Middletonek bertan gelditzea erabaki zuen. Es que es un momento muy, muy difícil para tu vida y para el club. Y yo tuve una oportunidad para jugar en Panathinaikos, pero yo no quiero salir de esta manera. Es muy mal para tu vida. Yo quiero quedar aquí y ayudar al club. Bizitzan helburu bat izatea ezinbestekoa dela dio Middletonek, eta berea gaur egun ez da dirua egitea. Urteetan esperientziak erakutsi diona helarazi nahi die atzetik datozen gazteei. Badu ordea etorkizunera begira bete nahi duen beste amets bat ere. Mi meta ahora para ayudar y jugar otra vez en ACB, no sé, con este equipo o otro equipo, pero yo quiero jugar una vez más ahí. Middletonek uste du bizpairo urte beharko dituela San Giusepek igotzeko. ACB-era itzuli urtebetez behintzat berriro handienekin jokatu eta orduan bai. Orduan iritsiko zaio barruan duen zugarra itzaltzuko ordua. Demora esango du, baina handietan handiena izan da bai Darrell Middleton zenbait urtez ACB Ligan. Gu orain berriz ere, bai, ACB Ligari heldu behar dugu guk orain berriz ere, eta bagoaz berriz ere Manresara, gogoratu 31-32 utzi dugu Bizkaia Bilbao Basket horretik markagailuan, baina bigarren zati osoa falta da, eta bigarren zati osoaren bilagoaz, babesari tarte txiki bat egin da, Xabier de la Fuente eta Josan Andaluren eskutik, bigarren zati horren kontaketa. ACB, magiazko denbora. Orange, Leche Pascual, ACB-ren babesle ofizialak. Ba, emetxe garretzen dugu bai, Manresan, ACB Ligako laugarren jarnaldia dagokione partida eskaintzen ari gatzaizkizue, lehenik eta behin barkamenak eskatu, izan ere, ba, hemen gabiltza, aldugu moduan, estadizikari gabe, markagailuarekin arazoak, elektronikak huts egindu lehenengo zatian, eta arazo azken baten denontzako arazo bihurtzen da, bai ikuslentzako, bai guretzako, eta baita etxean zaudeten guztientzako ere. Nola nahi ere, 31 eta 32 bukatu da lehenengo zatia, pentsa nola gauden, oraindik lehen zatiko datu izestigu, teigo, ze tokitan gaude, esan beharrekoare, esan beharra dago, pabio jontan, eta, bueno, eskuarekin, edo esku sartu barko dudatu, abigarren zatian horrela jarraitu ezkero. Dena dene, saskiratzaile nagusia lehenengo zatian, Jeron Moixo izan da, 11 puntu sartu ditu, zenbat errebote, ez tokit, zehatzmean zenbat, 8 puntu sartu ditu Blunzek, eta 6, Javi Rodriguezek. Hor behar badak ezkagarria, ba, Banitxe oso gutxi sartu izana jokoan, Banitxe ez da, Iazko Banitz bera,
Agertuko da inoiz, ez? Bai, agertuko da. Kontuan izan behar dugu, udaran ere, ba, partidu mordo bat jokatu ditula, bere selekzioarekin, eta hor bidorretak oso ondo egirri dio, ez? Ez zehola ondo sartuta partidan, defentsako lanean ari da zerbait egiten, baino erasoan, ba, ezer gutxi, horregatikan, atera du berriz ere, arrisku handia hartuz, bizfalta zituelako Jeron Moiso, eta asmatu egindu, ez? Hor amaika puntu lortu ditu lehenengo zatian, lan bikaina egiten, defentsa erasoan ere oain ba, sartuta buru belarri eta markotarekin batean ba, partidu polita ari dira egiten bi pivotak. Dudarik gabe, markotak puntu askorik sartu ez baditu, defentsan lagundu du, baita erasoan ere erreboteak harrapatu ditu. Manresari dagokionez, 6 puntu sartu ditu Montañezek, 8 Sergi Gladirrek eta beste 5 Marcus Toledo brasildarrak, baina hola datu batzu hemen lortzerik izan dut eta ikusten ari naiz oreka gehiago Bizkaia Bilo basketen jaurtiketen alorrean hobeto banatuta Manresakoek berriz, esan dugu zailtasuna dituzte puntua pilatzeragoan, naiz eta momentu batean erakutsi duten badirela gai, baina bikoetan esate baterako 17 aleginetik 8 gauzatu ditu Manresa, hori nahiko esanguratsua dela iruditzen zait. Bai, bai, nahiko esanguratsua, eta nik uste dut hor txurbidorreta oso ondo ari dala irakurtzen partida, jokaldiak asko luzatzen, iaia 23-24 segunduko muga hortan jaurtiketak egiten, eta nik uste dut momentu batean aldatuko duela agian erritmoa, eta edo bestela ba, horrela iritsiko da azkeneko laurdenaino, eta ia hor zegertatzen den. Hasierako bostekoa ez du errepikatuko Indautxuko entrenatzaia bigarren zati honetan, ze Blunzi mandio aukera. Orain, bai zuzen, Mumbruren ordez. Zaskipean jarraituko dute Banitzek eta Moiso, elkarren ondoan, Warren ere kantxan da, Javi Rodríguezekin batera. Eta Manresakoek ere ez dute hasierako bosteko errepikatuko, Gladir eta Ivanov kantxara atera ditulako Ponsarnauk, baita Rufin ere, hau da, hiru aldaketa. Hasierako bostekoarekin alderatuta etxeko taldean. Kantxa honetan, laugarren agerraldia du Bizkaia Bilo basketek. Laugarrena ez bosgarrena, hiru partida galdu eta bat irabazita da Bizkaia Bilbao basket. Hasi da bigarren zatia eta esan beharra dago, hemen irabazi zuen denboraldian, ba, gaur baino puntu gehiago lortu zituen, 83. Gainetikoan, iaz berdu. 94 puntu eta lehenengo agerraldian 77 baina hartan Manresakoek 100 lortu zituzten. Bai, bai, hemen irabazizunean partidu polit bat jokatu zuen, bai errek huertasek partidu bikaina egin zuen, bea izan zen baloratuena partida hartan, eta bai Martin Rantzitzek ere. Haiek joan dira, berriak etorri dira, Rufinek berriro Manresakoak aurreratu ditu markagailuan, iritsi berria den joklariak alegia. 23 eta 32 Rodríguez Banitzi. Banitzek ez du puturik sartu eta minutuak eman ditu kantxan lehen zatian. Moisoren jarrepena blokea inda gero Warren, Moisoren bila, Moiso da referentzia, ez du balio. Izan ere berriro luze jokatu dut eraso horretan bidorretarenek. Denboraz kanpo etorri da jaurtik eta hori. Ez da, erreza jokatzea horrelako zaratakin, konzentrazioa mantentzearen nahiko zaila jokalarientzat. Garai batean bazegoen beste gotorleku ezagun bat, Huescakoa, eh? Bai, bai, gogoratzen naiz. San Miguel Ivanov, Bulgariarra San Miguel Iberriz, mainoak iruko marratik, bigarrena du, eh? 26 eta 32 haien bosgarren irukoa da, lau sartu baitituzte lehenengo zatian, eharlo hori nahiko ondo bideratuta dute, 10 aleginetatik bos gauzatu baititu Manresak. Blunze kanpora, baloia batera eta bestera ondo Bizkaia Bilo basketek, Warrenek ez, errebote aukerarik ez dute izan, honen bestez Bizkaitarrek, Urratxak, Gladirrek, Kerrak, ze hor 6 puntu galdea lortzeko aukera izan du etxeko taldeak. Jokaldia errepikatuta, argi geratu da. Moiso Banitz,
Warren nahiko lana du posizioa bilatzeko. Gladys gainganean bai dauka. Rodríguez, baloia utzi ez, eta azkenean Rufin nagusitu da hemen. Bidor eta zutik dago besoak gurutzatuta, baina aulkian, baina gehiago damutzen da, jokaliak ez direla ondo irteten ikusten dutenean. Uf, ze ondo Blunt, Rufinen atzetik etorri da, eta zailu egin dio jaurtiketa. Baina ikustetik gutu egin dio la baloia azkeneko momentuan ere. Al lau segundu geratzen zizkio Manresari. Azkenean ura iritsi zaigu. Zambien beharra genuen, Errebotea zardi patxetan hemen. Haientzat izango da, ze ondoko marra zapaldu du Chris Warrenek. Hemen burua espalen baukazo behar de moduan. Hori gertatzen da bai, hor azkeneko momentuan lortu dute bere burua jaurtiketa behartuta egin, baina hala ere beraientzat baloia. Rodrigo San Miguel Ivanovi agindu eman dio lekua uzteko esan dio. Banitz konturatu da, ondo itxi dio San Migueli, eta oso zaila hor Ivanoven baloi horretara iristea izan du Javi Rodriguezek. Bigarren falta du Porriñokoak, ze gorpuzkera horrekin horre besoa luzatzea ia ezineko lana zen, Laguntza egitea etorri da, Moisok ez egiteko falta Ivanoven gainean, baina hor Ivanov oso argi ibili da eta besoak atiatuta. Berriz ere Gladir, ez Warrenek lana dauka, Gladir zaintzen. Rodriguez Warreni atzera, denbora aurrera, Blusek esan du neri utzi, nik aginduko dut. Letoniarra eta Rufin, ondo Moizori, baina Montañezek igerri du, Letoniarraren asmoa zeintzen, atzetik etorri da, baloia ikutu, segundu bakarra du, erasontan. Bai, taktikoak ikusi dugu, Blusek eskatu du, blokeo zuzen bat, eta desoreka lortu du Rufinekin, barnekaldi hasi, baina azkenean asistentzia banatzeko aukerarik ez du esan, eta Manresarrak oso ondo irakurri dute jokaldia. Hogeita hamasei eta hogeita hamabi punturi sartu gabe dago Bizkaia Bilbao Basket bigarren zati hau hasi denetik, eta hiru minutu joan zaizkigu dagoeneko, hiru minutu terdi. Montañez egoera honean, barruan, elastikotik heldu, hau da haiek duten alderik nagusiena. Hogeita hemeretzi eta hogeita hamabi Txus Bidorreta kutsartea eskatu du Berehala Gatoz. Gehiegizko abiaduran gidatzea istripua izateko arrisku handitu egiten du. Zatoz bandara! Zuntz bidezko internet, orain guztiontzat! Gaur egun handia da, eta lagun artean ospatuko dugu. Gure estatutuak lehen 30 urteak egingo ditu, herri gintzan batzen gaitu. Estatutuarekin hobeto bizi gara, libre eta bogatxu, berdintasunean. Zorionak. Urriaren 25a igandea, guztion eguna. Zatoz bandara! Zuntz bidezko internet, orain guztionza. Marrezako nukongo zabeio jontan, argi asko piztu eta itzaltzen egon dira lehenengo zatian, eta orain argi gorria edo piloto gorria piztu zaio Bizkaia Bilbao Basketi. Mumbru agertu da hor, lehen da biziko saskiratzea lortzeko bizkaitarren alde. Ba, momentu larria pasadute hor bilbotarrak, ustartea eskatu behar izan du Bidorretak, eta zerbait zuzendu du erasoan, hain defentsan lortu duten, Manresarrak ritmo aldaketa egin dute, hirugarren laurden honen hasieran, eta etekina atera dute. Ba, baina hor arazoa, Rodriguezen hirugarren falta da, aldaketa egin behar du Bidorretak, Salgado kantxara,
Montañez Rodríguez Samigueli. Samigueli ies egin dio. Samiguelek Salgadori. Ivano Feke zerreboteri Moiso garrapatu du. Salgado. Blun. Hogeita merezi eta hogeita mazazpi, bi puntura. Blues bikain partidan, defensako lanean, erasoan ere lortzen puntuak. Nik esango nuke, momentu artean bea dagola. Egin behar ezen falta egin du Janis Blusek. Bai. Eta aserretu egin dira Montañez eta Letonierra, edo Montañez aserretu egin zaio. Odol beroko bizona da, eta hor, ba, premia dagoeko falta bat egin du, Montañez dekan zerki bizona. Iruarena da, onena. Eta... Diegor, izketan. Rufin. Neierzekoak Montañezi. Montañezek Ivanovi. Eta berriz ere falta Banitzek. Banitze tokiz kanpo. Bai, ez dakit fisiko aldetikan, ondo dagoen, arnaz estuka, ezinean. Bai, bai, Eandu iristen ari da, jokalde guztietan. Esplikazioak ematen lehenengo falta egin du Banitze, baina azalpenak ematen ari zitzaien hori hor Ales Mumbruri. Ivano Menorkatik Manresara egin du jauzia. Iaz marka ezarri zuen ACB Ligan errebote atalean partidu batean hogeita hoi errebote harrapatuta oker espalimanago. Talde apaletarako jokalaria proposa, dudari gabe, jokalari bulgariarra. Moiso, Banitz, Salgadori, Moisoren bilea, bai! Oso ondo, Javi, hor. Javi Salgado, barnekaldi hortan, asistentzi bikaina. Banatu dio Moisori. Bi puntuko aldea, Montañez. Hirugarren laurden hontan, gauzak, zorionez, berrindu egin zaizkigu une batean, argi gorria piztu bat zaio ere bidurretaren taldeari. Rufin, Rufinek, bai, iru segundu. Iru segundu, ere mubarruan. Eta lehen aldiz kantxara datorrena, Blunzen ordez, zei butiz. Ia jarraitzen duen. Horain arte jokatu gabe. Ba, defentsan laguntzeko, dudari gabe, Blunzek egin du bere lana, baina iru falta ditu eta partidua nola ipini den ikusita, bidorretak bai Rodríguez baita Blunz zaindu nahi ditu dudari gabe. Bai, eta aipatzeko, ez, bost falta ditu, seigarren falta egin du talde bilbotarrak, iruan laurden hontan, eta Manresarrak baindika, ez dute, bat ere, arlo hortan bikainari da talde Manresara lan egiten. Erasoan falta Mumbruk. Komasekin ederki kasi zuen, Rodrigo Samiguelek Valladoliden emandako demoraldi bi horietan. Ivanovek, Banitz, berandu berriz. Eta aldatu ingo du txuz bidorretak, Marko Banitz, Markota zutitu arazi baitu. Konfiantzari gabe, bolada txarra pasatzen ari da dudari gabe Marko Banitz. Salgado, Moiso Prez, Salgado jaurti, ez, Toledo, Brasildarrak atzera egin du, talekidea faltazirelako eraso hortan, berrogeita lau eta hogeita emeretzi. Hemen mundua ematen du, bol zazpi puntuko aldea lortu ezkero, markagailua haunditu egiten da alegia. Hain partida itxia izanik. Montañez. Hiru segundo. Montañezek baloia, hau bakarri falta zuen. Bilba Eskaia Bilbao Baskete, Montañezek segun, azken segunduan hori sartzea sartu duen moduan. Jokaldi bikaina egin du. Eta hemen ikusi dugu, ez, zen abarmen... oso nabarmen ze gaizki dagoen fisiko aldetikan Marko Banitz. Zin iritsi Zeibutiz, Zeibutizek lehen aldiz jaurti Saskibarrura, berrogeita zei eta berrogeita bat, lehen da biziko puntua ditu lituaniarra, baina orain arte kantxatik kanpora egonda. Eta Montañezen gainean, bigarren gaztaroa, sartu zaigu, hor da berriz ere, ia, Mumbru, Moiso. Bi minutu terdi hirugarren laurdena bukatzeko. Salgado, Moisoren bila beste behin, baina Toledo agertu da hor, eta Kioles kontrako falta,
kosta egin zaie epaiei. Arteaga begira geratu da, ez zeukan oso garbi ze adierazi, eta Jimenez egero azkenean eten azkeneko jokalaria, baino bere bila joan da, bai, propio bila joan da, eta kirol zaurkako nik uste neko garbia izan dela falta. Baina kosta egin zaie, adieraztea, eta bigarren epaiak adierazi du hori, epaien nagusiak besoak argi asko ze erakutsi dituenako. Rodrigo San Miguel, 46-41. Alde haunditzeko parada du orain, Suzuki Manresak. Hor dira Alzamora eta Nibin, zelkarren ondoan. Bazkenean, genion bezala, Bonsarnauren gizon guztien implikazioaren agerpena hor da kantxaren gainean, eta berdintzaie kantxan hor dagoen. Langile petoa bai dira Manresako joklari guztiak, baita iritsi berria dena. Neko garbi dago, ez, jokalari guztiak ari dira bere lana oso ondo betetzen, rotazio guztietan erritmoa mantentzen dute, eta oain ari gara ikusten, ez, berriz ere momentu larria bilbotarrentzat, nola edo ala egin berku dute lana buru belarri defensa hontan. Zera, Bigui Markota hor, Alzamora katzera, ez da joko zatzerik, ondo Dani López, baloiarekin da. Kanpora, Montañez, amairu segunduren faltan jabetza hortan, ez, guardia, kontrazo bat berareztu gauzatu, Bizkaia Bilobasketek erazoan berriz falta, Alex Mumbruk, geldi zegoen Alzamora. Bai, Alzamora oso ondo junda, desagertzea kontra erazori, ikusi du Mumbru, ba, itxu-itxuan zikoala, eta lortu du, ez, bere elburua, falta bat ateratzea, berreskuratzea berriz baloia, eta zurdi horreta, ba, sarre, ez, erneatuta. Bueno, ba, Marko Banitxe gaizki dagoen bezalaxe, gaizki dago Alex Mumbru ere, bi falta erazoan jarraian, laugarren adu, Warren kantxara, eta ni dagoeneko, beltzak, txuria, kolore guztietan ikusten ari naiz, zoritxarrez, Bizkaia Bilobasketen egoera, eh? Momentu enten, menpean hartuta dauka Manresak talde bizkaitarra, eta konzentrazioa mantendu beharko du, haindikan asko gelditzen da, ez da hainbesteko aldea, zazpi puntu, kontuan izan da zenbat opari gindizkion partidan zehar talde bizkaitarrak. Galdera hor dago airean, zergatik gertatzen ari da hau, hain talde bitxura batean behintzat ona edukita. Ba, nik usteet, ba, faltan botatzen duletela, nabarmen gainaz, Marko Banitzen lana. Warren, zepaseak ez dira normalean zuzenegiak. Horre berriro hasiratik egin behar, saiakera, guardia, Toledo kendu egin dio azken momentuan botea ematerakoan baloi hori, Niben zere presen txapela ipintzeko. Eta azken baten, batzu bizkorragoa dira besteak baino, eh? Bai, abiadura undiagoan ari da jokatzen momentu enten talde Katalun erra, gobernatzen erritmoa, eta Montañez momentu enten, ba, erakusten ez, gaitasuna dituen. Ba, eskerrakor, Montañezek falta egin duen erazoan, Markotak baloia eskuetan nahi zuenean. Falta eskatzen ari da baino. Montañez, tarzera. Irugarren agindu. Bilbao basketeko joglari horiak oso ondo erabiltzen Jaume Fonsornau bere baliabide guztiak. Eseri ingo duain Montañez. Bai, urak endu eta gladir kantxara. Hori da, hori da. 48-41. 40 segundo barru bukatuko da lehen hirugarren laurdena. Salgado Markota ondo hartuta duka Nibizek, Markota begiratu dio, begiratu zenba demora falta den, ez, Markota berak ez du aldaratzori harrapatu, gezurra badiru di ere. Dani López, honek luze jokatuko du. Bai, beak agurtuko du, jokaldea, badakite gainaz, bilbotarrak bonusean sartuta durela, falta ez dutela. Egin beharrik eta egin badute, ba, zigortzute izango direla. Zagado agertu da hor, eta ez dago denbora, edo bai, badago denbora, txirena jo, Gladirrek falta indio, segundu bakarra geratzen denean, etorri da ukraineraren falta, haze jokaldi nahazpilatxua. Ba, zekielako, bonusean sartu gabe dauka taldea, taktikoki bigarren falta egin du, bizkaitarrak 8 falta dituzte dagoeneko, eta Manresarrak bigarren, eta ere irabazten. Hau da, hasi hori esan duguna, batzuek badakite zertar ari direne, haze beligan bestea berriz, oraindik ez dira agertu ere egin, lehenengo partiduan izan ezik. Europan izango dute burua. Prof,
Alzamora txapela ipini dio Markotari eta pasea gora eman behar ziola eskatzen aitzaion Markota bera Warreni zene zaiatzeko zazkia. Amaitu da irugarren laurdena, 48-41, galtzak betelan, Bizkaia Bilbao Basketei dagokionez. Gorputzak erantzuten espadizu. Eskatzen dizuna ematen espiozulako izan daiteke. Powerade, berridratatu eta galdutako elektrolitoak berritzen laguntzeko. Gol bat sartu diola sorduan. Babesleba nahi du. Laudute geri egin du. Babesleba nahi du. Donetako ebideko hiru etapa egin ditu. Babesleba nahi du. Eskatu doan zure Forum Sport Club txartela eta 100%-ko deskontua izango duzu eta asko zabantzaleak gehiago. Forum Sport, gora kirola. Gaur egun handia da, eta lagun artean ospatuko dugu. Gure estatutuak lehen 30 urteak egingo ditu, herrigintzan batzen gaitu. Estatutuarekin hobeto bizi gara, libre eta gogatsu, berdintasunean. Zorionak. Urriaren 25a igandea, guztion eguna. Caja Laboral, ondoren Fuenlabrada, Gerora Donetsk, laugarren porrota, jasotzeko Zorian, Bizkaia Bilbao Basketen Marresan, ala ere 10 minutu geratzen direla kontuten izanik eta 7 puntu barrenta hondia ez da, baina ikusten ari garen partidua ikusita ematen du agian bai. Ze horlako partida trabatuak baliatzeko gai da Manresa eta beti bezala ba horretan ari dira etxekoak. 7 puntu. Momentu larria pasatzen ari da Bizkaia Bilbao Basket, oso ondo bere lanean talde Manresarra, defensa gogorra eginez, laguntzak eginez, besoak erabiliz eta desagertuta arlo hortan, ba talde bizkaitarra, ez? Nik uste gogorra jokatu behar dula eta abiadura io egin beharko dula eta sartu egin beharko dula lan berberean partidan berriz ere sartzeko. Bueno, falta adierazi du Arteagak, baino gero zuzendu egin du. Ez, azkenean bai, bada. Bai, bai. Dani Lopezen falta. Hemengo zaratekin, ba... Bai, ze, barka menazkatzen ari zizaion eta eden unertzen zergatik. Gero taula jaso dute. Blums. Hiru falta ditu narren. Zeibutiz, bai jauna! Zeibutizek, 5. puntua. Eta kantxan behar bada zergatik agertu dain behan du, ba, konturatuko zarete, lepo atzeka lehortan, badaukala zinta magiko ietako bat, zaitu uzkururen bate olako arazoren batez ote duen izango, itzegin dugu asira, baina ez digute olakoren berririk eman, dena lasa izeo olakoan esan digute. López, ez... Ondo hain taldea defensan, hor Janis Bruns ere besoak erabiltzen, falta egiteko Zorian ibili da, baina hor muga hortan egin behar du lana taldeak. Josean, egia esan, azken laurenetan esnatu eginda Bizkaia Bilbao Basket partidu guztietan. Eta gaur, zorionez, hasieran ez du errenta askorik hartu bere kontra. Bai, 48-45. Bidorretak ni uste momentu hontan jarri dula bere bosteko berena. Gaurko, bosteko gaurko, berena, gaurko. Bai. Rodríguez antolatzaile moduan, bai Zeibutiz eta Bluns, beak puntuak pilatzen eta defensako lanean bikain, eta atzena aldia eman dio salvaguardierekin ba, Jeron Moizori. Partido honek garrantzia handia du, hiru porrote jarraian, biligan beste bat Eurokapen, dobleak egin ditu, hai, bikiak horre bikoiztu egin du hor Dani Lopezek, eta esateran indoan, ba Moizo bai, baina partidutik kanpora Banitz eta Mumbru salgadoren neurri baten. Partidu honek garrantzia handia dauka ze neurketa bakarra irabazi dute estreinekoa orain arte eta datorren asteburuan Real Madrid itziko da Bizkaiaren ara. Eta ondoren Ukrainiarren aurka kanporak eta gainditzen saiatu beharko dute hiru egune barrura. Bai, nik aukera ikusten diot, talde bizkaitarra nahiko txukun ari da jokatzen momentu honetan. Guardia lau segunduren faltan jaurti ez. Markota! Hori da lehen eskatzen geniona. Jarraipen egin. Eta horrela txikitu ezkero saskia behonde jola. 48-47. Zei eta utzeko partela, laur den ontan. Zeibuti saiatu da. Bai, Alzamora. Dani López ez du ipintzen.
Bere gainean ipini da Leitoniarra berriz. Grimau orain zalantza ditu etxeko taldeak. Ez du ingarbi ikusten baloia nondi nora bideratu. Grimau bera jarretu. Haze pasea. Guardia nagusitu da. Bai jauna. Lasaitasuna. Markera joan aurretik ipintzeko ni bizen falta. Bai, bai. Nahi gabe egin du, baino desorekatu egin du. Salva guardia. Bueno, badena irean, eh? Bai, oain nik uste dut laneko jantzia jarri dula talde bizkaitara, leiko nabarmen ikusten da, beste ritmoa dauka defentsan, besoak erabiliz, faltaren muga-mugan, epaileak neiko lana dute gaur, partida gogorra dihoa, lehiatua eta zaila pitatzen. Zazte minutu terri bukara erizteko, hiru falta dituzte Blusek eta Javi Rodríguez, baina haien bien premia behar du, hau da, haiek biak kantxan egotea behar du, Txuz Bidorretak, Markota Guardia eta Zeibutizekin, ari berean, Lituaniarraren eskuetara, iritsi da baloi hori, atzera, bakarri dago Markota, ondo kokatuta, irukoa! Gutxitan barkatzen du, oso ondo mogitu du hain baloiak talde bilbotarrak, Bizkaia Bilbasket oso ondo, markagailoan aurretik jarrera. Hirugarren aldi. Oso ondo irakurri du fokaldi hau, alde batetik amoitu du baloia eta azkenean lortu du, ez, Markotaren jaurtik eta bakar-bakarrik. Gladirregi aurti, ez du balio, falta egondelako, guardiak egin dio Alzamorari, baina beste itxura ematen ari da azkeneko laurdenean, Bizkaia Bilbao Basket, kosta egin zaio, bai, bai. Atzenaliti bueltan lehen dabiziko saskiratzea lortzen, ia lau minutu, eta hemen berriz, ba, partziala esan dagoa da, eh? Bai, eta oain ezin ean dabilena, talde Manresarra, iru minutu juntzaizkigu laurden ontakoak eta utxe eta bederatzi da partiala. Hori da, momentu zain diganez du lortu puntu bat ere laurden ontan. Irifarra aldatu egin da bide batez, naiz eta oraindik dena erabakitzeke dagoen Manresako noukongozte txiki honetan. San Miguel ondo Nibizi eta Nibizek ez du barkatu. Markagailua berdinduta. Rodríguez. Markota. Keinu egin, baina ba espada. Atzera berriz. Rodríguezek orain Markota ondo kokatuta hurbildu. Zeibutizei jaurtik egin behar du. Lituaniarrak ez. Eta zergatik ez du jaurtik eta egin Markotak. Hain errez kokatuta zegoela ikusita. Auskalo. Azkenean iaia urtzen zifuan jokaldia eta Zeibutizek gartuta egin du. Bai, ardura guztia eman dio. Nibin. Urratzak. Urratzak nabarrenak izan dira. Tenikoki. Doaiak falta ditu izan horrek. Utxarteak gaude, denbora galdu gabe, iragarkietara goaz eta laizter gaitu zuen okon gostetik. Onartuta daukagu ja gauza batzuekin noiz ez dutela lehenengoan funtzionatuko. Orban kutalak behin bakarrik garbituta kentzearen parekoa da. Baina orain azkenik, Arielen orban kentzekoa daukagu. Zure garbigarriarekin batera arituko da zikingune berrien eta orban zitalen aurka. Orain, orban gehiago garbituko dituzu lehenengoan. Arielen orban kentzeko gama berria, orban gehiago kanpora lehenengoan. Gaur egun handia da. Eta lagun artean ospatuko dugu. Gure estatutuak lehen 30 urteak egingo ditu. Herrigintzan batzen gaitu. Estatutuarekin hobeto bizi gara, libre eta bogatxu, berdintasunean. Zorionak. Urriaren 25a igandea, guztion eguna. Baiadoli irabazen ari zaio Kanaria hundiari, Granada etxean galtzen ari da Valentziaren aurrean, Real Mari eta Murtzearen artekoa pilpilean dago, Murtziarrek ez dute sekula irabazi Madrilen agian gaur bai, eta hemen berriz, Javi Rodríguezek berriro aurretik ipini du Bizkaia Bilbao Basket. 50 eta 52 bukaera, gori-gorian joango zaigu bukaera. Bai, azkeneko 5 minutuak izango dira neko gorrak, Manresarrak ere neko presioa daukate, eta oain, ba, buru belarri sartuta bere lanean, defensako lanean, talde bizkaitarra. Uf, Markota!
ni bizi jarri dion txapela, ederra, lastima pase hori, Grimauk, eragotzi izan hankarekin, ze kontrarazoa bingo zirteteko aukera izan du hor, Bizkaia Bilbao Basketek, baina ez da eguna. Ba, oso ondo desagertzen ditu kontrarazoak, talde kataluniarrak, behin eta berriro gelditzen du lehenengo pasea, eta antolatzaileen gaten gainean beti jartzen du zerbait talde guztia iristeko defensako transizio hortara. Rodríguez, moizu itzuli du kantxara Bidorretak. Rodríguez sartu ere muan, zeigutizek pasea eskatu, Markota, keinoa egin, jaurti bigarrenean, ez, moizu kikutu zeigutizek errebote harrapatu du. Zonakako defentsan jarraitzen du Manresako taldeak, eta zaitasunak irakurtzeko ze jokaldia egin behar duen. Bai, baina Rodríguez ari zaie, horregatik denbora hartzen, Blunzes Moizo! Atzera berriz, horlako aukera balima datoz, ez da txarra. Taktiko gini guztiet aukera baituela, bai. Beira, aulkira behiratzen baizu, Bidorreta ez da zuti dagoen bakarra, aulki guztia zuti dago. Moizo, baloi hautzi, ez, etzen txarra ba hori. Hiru aukera izan ditu, bi puntu gehiago lortzeko. Taldeak, baino, beraiek, zentu honez mantendute, defensa, bi eta iruko defensa hori, hiru alditan. Nibins! Zapaltzen, zapaltzen zegoen. Marra zapaltzen zegoen, zikerrak, berrogeita amabi eta berrogeita amabi, lau minutu bere ala bukaerara iristeko. Iaz berrogeita amabos puntu zartu zituen, horren dela bi denboraldi berrogeita amazazi, hemen irabazteko hori baino gehiago behar da. Eta gaur ez dakit, agian puntuak eta horrekin lortuko den garaitzea partidu hau Bizkaia Bilbao Basketek. Blunzek ez. Demora aurrera zijoan, haiek aurreratzeko parada dute, ondo atzetik etorri eta Rodríguez egitu baloi hori, zeigutiz lurrean, baina alboko marra zapaldu du lituaniarrak. Eta izerdi patxetan arnaz ez duka epaileak, hor Jimenezen aurpegia ikusi besterik ez dago, eh? Bai, ez da partida errezat bere ezaten, eh? Eta taktikoki Ponsarnauk oain jarri du bieta iruko zona bat, oain buruz-buruzko erabili du, pentsa arazten bizkaitarrei, eta bere helburua lortzen, eh? Mantentzen du oain burua hotza, talde guztiak. Errebote hori, bukaeraino partidau. Nibensek, aurre hartu ondo zeibutiz. Zeibutizen lan aipatzekoa da, lanean, Rodríguezek Blunzi, defentsa kokatu da, Manresaren defentsa, Rodríguezek luze, bere ala izango da katxan Alex Mumbru, Markota, Rodríguezi, trebakuntza nahi du, minutu estu hauetan, eta markagailu estu hau ikusita, Txus Bidorreta, Markota gairean jaurti, ez, oso zaila zen, baina berriz ere denbora gortzear zegoen. Motel eta zirkulazioa narazoa, eh? Bai. Baloiaren zirkulazioa asko kostatzen ari zaila. Bizkorra espalimada bintza zuzen izan dadila, beraz salgado aterako dukantxara Bidorretak. Esan dugun bezala, trebatuak nahi ditu gizonak azken minutu hobetan. San Miguel, nora? Baloi haientzat izango da. Taulan bitartez, nahizun lortu. Nibensak ez du lertu hori. Ez. Zeinintzako izango zan pase hori, guain ari da, begiratzen, han, deritzakoak. Hemen da, repikaldia. Uztartea. Berrogeita amabi eta berrogeita amabi, bi minutu terdi bukara erizteko. Ba, partio interesgarri ikusten ari gara, ez? Nik uste taktikoki oso aberatza, polita, entrenatzaile batek prestatzen ditun jokaldia, ba, bestea, ba, desegiten, saiatzen da. Oain ikusten ari gara jokalari guztiak arnaz ez duka, ezinean, bero galanta egiten du hemen barruan. Eta bai epaileak, bai jokalariak eta bai gu hemen ari gara, ez? Nola edo ala eramaten hemengo giroa, baina partidua oso polita, nik uste dut... Biek merezi dutela, aurrera, ateratzea partidu hau, baino ikusiko dugu, ez? Azkeneko bi minuta erdi hauetan, ze gertatzen den. Agian, ba, oraindikan zaurtik eta libretan, inor, ez da sartu, bonusean, eta zailtasuna ditu. Irakurtzen defentsa hau, talde bizkaitarra. Bai, ze, bi minutu erdi geratzen direla kontutan izan da, Manresakoek bi falta egin dituzte, eta bilbotarrek bat, baino ez. Hori da, eta biak oso gogor defenditzen. Azkeneko laurden hontan. Fuenlabrada eta Barcelona dira liderzan.
Caja Laboralek bat egin dezake hoiekin gaur etxean irabazizkero Obrado irori. Eta hemen berriz garaipena nahi dute bai Manresakoek baita Bilbao Basketekoek, gora egiteko zailkapenean. Montañezek, txunditu daute gaitu. Bomba, baina bomba goa izan da hori, eh? Iru puntu balea du, Manresak. Salgado. Moizok ezin du blokeo eta jarraipen egin. Hor bai lortu du baloia airean, baina intzi egin dio Nibizek. Ondo kokatuta Bazkezek ez, eta Ivanov nagusitu zaio Markotari. Ba, oain Ponsarnauk bere bosteko oberena jarri du, Montañez eta Gladir kanpoko saskiratzeak lortzeko, eta talde indartuena. Ondo inguratu dute Nibiz, Moizok eta Mumbru, baloia azkuratu dute. Salgado, bukaera. Ikustekoa izango da. Salgado. Earen trebezietako bat ikusteri dugun. Santutxukoak Markotari. Markotaren gainean Salgado egin barko du jaurtik eta 2 segundu. Segundu da Salgado. Ez erreboteri Markotak hartuko aldu bai. Markota bai jauna. Ondo landu, ondo borrokatu baloia. Eta kroaziarrak 55 eta 54koa utzi du markagailuan. Ponsarnauk utxartea eskatu dezan. Hala ere, ze lana saskiratzea lortzeko, eh? Eta orain ere, ba, bilbotarrak ezin irakurri, ez? Ze defensa jarri duen bere zonan talde manresarrak. Buruz-buruzko defensa zen, baino kosta zaie irakurtzea, luze nahi zufokatu, boten bidez, blokeo zuzen baten bidez, hor saiatu da, Javi Salgado azkenean ezinean behartuta egindu jaurtiketa bat, 2 segundu gelditzen ziren, momentu hortan, Markota agertu da, eta eskerrak horri, bestela berriz ere, zailtasunak defensa hori apurtzeko. Minutu da baita 2 segundu, puntu bat azpiti da markada joan, Bilbao Basket. Esan de dena, defentsa eta defentsa. Hori hasteko, eta gero aurrean bai, bitalde gari dira saiatzen, ez, arlo hortan ikusten ari gara, zen markagailu motza ikusten ari geran, 55, 54, eta minut eta 22 segundu bakarrik gelditzen dira momentu hontan. Biek ari dira saiatzen arlo hortan, zaintzen nola edo ala. 2005-2006 denboraldian 62 eta 54 izan zen emaitza, ez da dia errepikatu hori, eh? Ze, arriskoa badago. Arriskoa badago, bai, baina, nik uste dut, denbora honetan sartuko dula puntu bat ero beste, talde bizkaitarrak. Montañezek ipini du baloia, jokoan, San Miguel, Salgado kendu eta Javi Rodríguez, kantxan berriz, Rodríguez, Mumbru, Markota, Blunz eta Moizorekin, Gladir, ez, urrezko errebotea, lastima Ivanovek hartu du, 57 eta 54, denbora aurrera eta orain txuz bidorretak utxarte eskatu behar izan duz, zaintza eskatu genu, eskatzen genuen, eta errebotea ze gaizki zaindu duten bizkaitarre. Saltoka hor ari da, nolatan egin diazu de hau, nolatan bidorreta. Bai, bai, ia kanpotikan etorri da, ikutu egindu baloia, berreskuratu egindute, eta zenean Ivano fagertu da, ez, eta oain taktikoki berriz ere jokaldia prestatzen. Agian oain Javi Salgado aterako erazoko jokaldiak antolatzeko, defensako lanean Javi Rodríguez hobeto dabil, ia ze jokaldia antolatzen duen, irukoa edo bikoa, edo ze erabakitzen duen bidorretak. Eta bestaldean, ba, Ponsarnauk, agian, ba, ez dakit, bere defentsa aldatuko duen, zonara, edo ze irakurketa egingo du. Falta ari gabe, jarraitzen dugu, eta ba, beraz, jaurtiketa librerik ez du ikusi, balin eta norbaiti falta, jaurtiketa aleginen egiten ez badin badiote. Minutu eta 7 segundo, 57 eta 54, Bageseko zaleak saltokarri dira hemen. Ohituta daude, horrelako bukaerak, horrelako partidak bertati bertara ikusten. Iaz taldea desagertzeko zorian egon zen, zos zabaldu zuen, hau da, lagundu, eta azkenean, iaz babeserik gabe onda gero, instituzio lagundu zioten, biziropen hontan, aurten Suzuki hartu du erronka hori. Salgado, zaskirak eta behar dute bizkaitarrek. Banis kantxan,
Markota. Atzera, Salgado. Salgado! Utsartea, zertarako balio duen? Ba. Zertarako balio duen? Partidua berritzeko alegia. Oso ondo jokatu dute, eh? Irakurri... Izan ere, eta aurreko utxartea. Bai. Oain kontan aldaketa izan da. Eta berdinketa, berriz ere. Eta berrogeita, iru segundo. Hasieran bezala gaude. Ba, baina, oain bai, utxa... Utsak bere presio izan dezake, Montañez, kanpora Ivanov, ez da egokiena, eta egokiena espalin badare irukoa sartu du. Bidorretak utxartea eskatu du, denbora irabazteko, eta 31 segundo hauetan, lehen bezala gaude, baina denbora gutxi geratzen da. Bai, eta horrein dikan beste bi jokaldi oso gelditzen dira, ikusiko dugu ze gertatzen dan, oain epaileak beraien artean ere ba hitz egiten, taktikoki ikusteko ze gertatzen dan, eta hor akats galanta egin du taldeak defentsan, ez hor nik uste dut Ivanoven gainean norbait egon bertula, nire ustez Markotak egon bertu nor, ez dakit aldaketaren bat egondan Banitzekin, baina hain lasai ustea horrelako jaurtitzaile bati, ba, horrelako ondorioak egertzen ditu. Ba, baina baina ez estadistika, ez genuen, ez zela egokiena, Ivanovek gaur arte iruko bakarra sartuta baizuen. Eta demoraliko bigarrena agian partidua bere ganatzeko balio dezake bigarren honek, eh? Bai, baina beak trebezia badu, ez, iruko marratika. Gaur bai. Gaur bizartu ditu? Horregatik. Iru jaurti eta bizartu. Oain. Irurogei eta berrogei eta amazazi. Baiauli eta Valentzia girebaziko dutela ematen du Real Mari aldiz arazoetan Murtzia mendean hartzeko. Eta hemen Barnasapur bat hartu du Manresak etxeko taldeak, nola nahi ere, ikusi behar orain utxarte honetan, lehengo emaitza bera lortzen duen utxartearen ostean, Bizkaia Bilbao Baskete. Ne, biten zain, geratzen den demorarekin, Manresakoek ez dutela irukorik botatzeko aukerarik emango. Seguro, ez. Agian faltaren bat egin dezakete, ez? Luz, dituzte. Luze jokatzen badu, talde bilbotarra. Markota, ondo kokatu da, leku bila Markota, luze xamar, Moizok, ezin baloi hartu, eta haien zada, jabetza. Hortze izan dute, Bizkaitarrek partidua berriro berdintzeko parada. 19 segundo, eta Bidorreta dagoeneko presioa gintzen. Eta bai. Oain arazoak, faltak, ba, taldea bonusean sartuta ez dagoelako. Luzek egin du, oain lau, bigarrena, hiru egin ber, errenkan. Taldearen bigarrena eta bere laugarrena. Ondo bilatu du jaurtik eta taldeak, ez? Hor Markota aukera izan du, hiruko marratikan berdintzeko markagailua. Ondo egindako jaurtik eta geho errebotean, ba, eskubiunak, Jero Moizok. 16 segundo terdi. San Miguel, gizonez inguratuta. Blusen falta da, bosgarrena, Letonia Rakalde egin beharko du. Gezurra dirudi, hiru hurbildu zaizkio San Migueli, eta falta hortik kanpora zetorrenak egin behar izan du. Bai, eta badakizu, falta nabarmena ere ezin dezu egin, epaileak argi dabiltza, beraien artean hitz egin dute, badakite, taldea ez dagoela sartuta bonusean, eta behartuta dagoela faltak egitea. Hor ere, behan du, Rodriguezek egin du, 11 segundo geratzen dira, eta bain bonusean taldearen laugarrena da, eta orain ezin da, zegin ezkero, jaurtik eta libreak. Bai, baina hori nahi du, taldeak, nola edo ala, ia zerbait lortzen du, baina zein egin falta. Irupuntuko aldearekin, oso ondo atera dute. Montañez, partidu erabazteko Zoria, Manresa, demoraliko hirugarren izango da. Ivanov, oleka dabiltza hemen, falta guardiak ez du balio Nibisen egaldi horrek, eta 2 segundo geratzen diela kontutan izanik, berriz ere esku utxik bukatuko du lana Bizkaia Bilbao Basketek zoritxarrez. Bai, nire ikuspuntutik bitaldeak merezi zuten partidu irabaztea, baino kontuan izan da nola jundan markagailua oro har partidan zehar, ba agian zerbait gehiago egin du talde Manresarrak partidu aurrera ateratzeko, eta zakit, alde hondirik izan da balorazio arloan, baino azkeneko momentuan nire uste buru otagoa erabili du. Zalkapeneko
Goreneko postutan ibili barreko bi taldeak menderatu ditunen beste eskantxa bero eta txiki honetan etxeko taldea Palak, Unika Jalenik eta gaur Bizkaia Bilbao Basket. 62 eta 57. Hirugarren porrote jarraian du ligan Bizkaia Bilbao Basketek, laugarrena. Oro har Donetxen lortutako emaitza ere txarra izan zelako joan den aste artean. Ba, albiste honak ekarri nahi genituzke zeu, baina honekin konformatu behar, Josean, txarrekin alegia. Bai, bai, albiste txarrak, bost puntutik galdu du talde bizkaitarrak. Nik uste dut partidu polita izan dela, ba, taktikoki, teknikoki, ikusleentzat, ba, estua. Baina horrek ez du balio, emaitza txarra denean. Baina, azkenean, ba, ikusi berdego, lehenengo partida automatikaren aurka, ba, nahiko justu ibili izan. Eta bestaldez, ba, Makabik nahiko errez irabazizun Euroliga ontako estrenaldiko partidan. 20 puntuz irabazizualako Olimpia Lubiana. Gaur ikusiko dugu zer gertatzen da hemen. Bueno, Pini Gerson.